Aiesa ITPren inguruan informazio asko bildu eta jakindugu azken aste eta egunetan. Eta ez da operazio finantzario soil bat, ez da negozio operazio soil bat horrela saldu nahi izan baldin bada ere. Eta garrantzitsua da geratzea eta galdetzea zer dagoen jokoan Gipuzkoarrentzat eta Gipuzkoarentzat. Hori da, gu garbi daukagu hau ez dela operazio enpresarial soil bat, hemen milaka lagun egiten dute lan, enpresa honetan, eta bere egoitza nagusia Donostian Miramonen dago. Eta horregatik, eragina handia daka, Donostian gure egunerokotasunean, eta baita ere Donostiako etorkizun ekonomikoan. Eta hori zabaldu daiteke lurralde osora, Gipuzkoa osora. Aiesa ITP Euskal Herriko digitalizazio enpresa handiena da, eta bai sektore publikoa eta bai industriaren digitalizazioan giltzarri izan daiteke etorkizunean. Erosketa operazio honetan parte hartu dute Eusko Jaurlaritzak, BBKak eta Kutxabankek, eta galdera da ea zergatik ez duen parte hartu Kutxa Fundazioak. Kontutan izan da bere helburuen artean lurraldeko garapen ekonomiko, sozial eta kulturala bultzatzea dagoela. Helburua argia da. Ez dezatela beste lekuetan, kanpoan, erabaki gure etorkizun digitala eta industriala. Hori da guk errotzearekin ulertzen duguna, ez da leku geografiko huts bat errotzea, da Gipuzkoarren erabakitzeko gaitasuna ere gauzak erabakitzen diren tokietan egotea. Donostiako udalak ordezkari badauka Kutxa Fundazioan, eta teorian donostiar guztion interesa defendatzeko da. Jakin dugu parte hartzearen aurka bozka eman zuela aurrekoan, eta guretzat hau guztiz ulertezina da. Izan ere Kutxa Fundazioa operazioan egotea ez baita diru ekarpen soil bat, batez ere lehen esan bezala delako erabaki guneetan Gipuzkoak ere ahots hori izatea, Gipuzkoa ordezkatua egoteaz aparte ahots zuzena izatea. Horregatik, aurkeztuko ditugu urrungo egunetan udaletxean eta batzar nagusietan mozioak alperrik ez galtzeko aukera hau. Oraindik garaiz gaude, operazioa ez dago erabat itxita eta bazkide berriak sartu daitezke. Horregatik eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Kutxabanki azter dezatela ze urrats eman daitezkeen horretarako.